Ez dakit bideo guzti hauek jarraian ikusiko dituzun edo guztiz ikusiko dituzun ez. Baina amaitzear nago eta agian zumartetik hurbiltzagoz jada. Zer aurkituko duzu bertan? Ez dakit. Kolonia zizuen Utopia Planitia konpainiak gauzak pikutera joaten astean bere jende guztia koloniara mugitu zituztela diote. Zentsua badu, nik egingo nuena da. Bertan, jende gehiago behar dutela diote. Zertarako, bertara heldutakoa, janaria, estatuak eta garrantzitsuena bakea izango dituzu. Ideiarik ez dut, ingelera nahikoa ikasi zenuela espero dut dena dela. Amerikatarrak kudeatzen dute lekua, bere ziurrenik denak egiten dute inglera eta ingelera soilik.